Asmakizun batekin gatoz, nun ote gaude, ez dakit pixkanaka planoa zabaltzen doa eta konturatuko zineten grabazio estudio batean gaudela, hain zuzen ere Bergarako Aurin grabazio estudioan eta hemen gaur bideoklip baterako materiala grabatuko dute, hain zuzen ere Bergarako Musika Eskolak 40 urte betetzen ditu eta tira lanean ari dira eta nola gainera oraintxe ikusiko dugu. Bueno, ikusi duzue, hemen jende asko dago, lan asko egiten, Mari Jugalde, Musika Eskolako zuzendaria, kaixo? Kaixo egunon. Tira, ari zarete kantua grabatzen, ezta? Zeia honek forma hartua dauka. Bai, guretako lehengo aldixa da olako grabaketa bat itxia, baina bueno, pentsatzen ginuan 40. urte horrena merezi zebala olako gauza bat itxia eta amintxe gare. Zalantzarik gabe, gaurko lana zein da zehatz? Bueno, gaurko lana da, abez batzekin grabatzia ekainean sortutako abesti bat Idoiak proposatutako ikastaro baten. Eta, bueno, abestixa hain politxe erten zan eurak sortuta, ikasliak sortuta Idoiaren laguntzarekin, pentsatu ginuala, izan zeikiela nola baitz 40. urte hurreneko kanta, ez? 25. urte hurrenian 5 lerro asmatu zeban Alfredo González Txirlake, eta orain gure ikasliak laguntzarekin, baina ikaslien sorkuntza da. Oso ondo, irrikitan gaude, kantua entzuteko, noiz plazaratuko duzu edo zabalduko duzue? Bueno, ontxe hori grabaketa prozesuan zelan garen, ez dakigu noiz bukatuko da, gainera ikastetxetan begonga, herriko ikastetxetan, egonga San Martinen, egonga Marian Lagundian, eta hain falta jaku bebai Arantzadi ikastola, eta horra ara jungo ga Apirilako eta 5. eta gero montajia eta dana, pentsatzen dut, hori, Udabriko jaia da ekainaren batian, igual 15 egun lehen, hor buelta horretan bai. Bueno, kantu oso politia dela esan duzu, ezin dugu entzun ordura arte, baina zerri buruz da edo zelako kantua da, nola deskribatuko zenuke? Jo, bada musikari buruz, ordean musika zer sortarazten dozkun, ez? Eta danok zelan musikariak diren, ez? Bai grabauko da benak eta bai sortu zebenak, musika ze gauza honak ekartzen dozkun da noi, ez? Eta oso politxa da, eta oso egokixa gure 40. urte horrenerako, zazkenian musika bizi dugunak, bakigu, ez, zer ekartzen dozku musikiak. Bai, zalantzarik gabe musika gauza asko mugitzen ditu, eta tira, gaurko lanean, ari gara ikusten taldeak, alde batetik, ari gara ikusten bakarlariak bestetik, azaldu iguzu, olako saltsetan ibili ez garen ontzako, zer den kantu bat grabatzea, zenbat zatitan iten den, gero dana elkartzen da, nola da prozesua? Bai, bueno, oinen dare, 26 neskamutiko grabatzen, orduan bi taldein ditugu, porque danak ezien kabitzen hor, eta grabatu dabe ja kantua, talde bat eta bestea. Bakarlariak probat inbia ditugu, printzipioz izan leike kantua bakarlariekin, ero bakarlari barik, hori oraindik erabaki barik dauku, baina ontxe egingo probak bakarlariekin, abertzelan geratzen dan, gero ja aurrerau erabakiko dugu. Eta gero, bueno, lehengo grabaketa izango da, talde txiki batekin, instrumentala. Gaur atzaldian usteot bateria datorrela, bihar piano, bajo eta gitarra, eta holan gauza txiki bat. Oin bai, Enrique Txurrukak indosku moldaketa bat oso politxa orkesta osoraka. Hori Udabriko jaian bai estrenauko orkesta batekin, eta hori bai izango da oso... Bueno, zenba gauza datozen Bergaran musikarekin lotuta. Marije, azken galdera, 40. urte hurrena ospatzen ari zarete eta askotariko ekintzen berri eman zenuten, aurkezpena egin zenutenean, ekainean badakigu, badatorrela gauza asko datozela, baina urrengoa zein dugu hola kalean disfrutatzeko danok? Bueno, urrengoa orain datorre Euskal Ikasleen Orkestra, ez? Beti gabiz esaten 25. urte hurrenean Euskadiko Orkestra etorri izan Bergarara,
Oraingoan Euskal Ikasleen Orkestra. Horre 3 ikasle dauzku, 3 bergaratar biolin jole dauzku, 38 partaide dira, danak dira Euskal Herriko musikarixak 14 eta 18 urte bitartekoak, baina danak aukeratuak izan dira, danak aukeraketa prozesu bat gainditu behar izan dituzte, eta oso proiektu politxa da, urtean zehar, oso ondo ez dut gogoratzen noiz hasi izan, baina eduki ditugu beti ikasliak, eta orain 3 dare, eta guretzat pentsatzen dugu oso gauza politxa dela. Gainera, koinziditzen dau, orain EIOB aldatu itxen dau zuzendarixa, 2 urtetik behin, 3, depende. Eta orain doaun zuzendarixa dela Iker Sánchez, kasualidadez, 25. urte horrenean etorri zanean Euskadiko Orkestra, berak zuzendu zeban. Orduan, horbe, kasualidade poli bat. Noiz dugu itzordori, Marije, eguna badakit? Bai, apirilaren 6an da, Paskuako larun bata da, eta 12 txardietan Santa Mainan izango da. Eta orain Paulekin gaude, Paulek ere gaur grabatu du. Paule, zuke zer grabatu duzu gaurko kantuan? Nik grabatu ditut 3 solo, baina nik uste bigarna jarri behar dutela. Bai, ze solizak 3 zarete eta 3 grabatu dituzue 3. Bai. Eta gero nola erabakitzen da? Zeinek zer abesten duen? Ikusiko dut, lehenengoa adibidez, nik iten beto, lehenengoa jarriko eta bezakit. Oberen egin du gero. Oberen aukeratuko dute. Bai. Oso ondo, lehenengo aldi alda, olako grabazio estudio batean grabatzen duzula? Ez. Oindara urte bat bertxin genuen eta beste estudio batera joan duzun. Eta zelakoa da, diferentea izango da noski, abes batza batean abestea zuzenean edo kantu baterako estudio batean grabatzea, ezta? Ez, estudio bat entrakiago zare, ze alduzu repetitu, nahi duzun aldiak egin, eta ahotza modifikatu alda egin, ere bai, eta zarenean direktoan egiten edo zu bakarrik publikoan aurrean ez dizu zebez egin, da, aldi bat eta jazta. Hori da, ondo egin behar da lehenengotik. Bueno, eta zuk zelan indozu gaurkoa, nahiko ondatera zaizu lehenengotik edo asko errepikatu duzu? Lehenengoan egin dut, eta niretako ondo dago. Gero, aukera izaten duzu entzuteko, grabatutakoa? Beraz entzun duzu zurea, gustora gartu zen. Tira, musika eskolako ikaslea zara, olako esperientziak, gainera uste dute ilusio bereziak egin dizula, lagunek egindako kantuari ahotsa jartzea, ez da? Paule, ze horrela izan da? Bai, ze superposizioa, ze nire lagunak egin dut eta superarrela, ze abestizioa superpolitxa. Urkorekin gara eta Urko ere hemen ari da kanturako eta bideokliperako grabatzen. Urko, zer moduz gaurko saioa? Oso ondo, oso pozik. Zer egin duzuzuk esate baterako? Egon ga estudioan, egun baten asmatu ginuan kantu bat idoia Zurmendikin grabatzen. Zu ere tartean zinen orduan? Bai. Aizu, eta kantu bat asmatzea gauza serioa da, hori nola egiten da, Urko? Bai, prozesu luzea izan zen ordu batzutakoa, eta jarri ginen taldeka, bakoitzak bere ideiak bota zitsuan, eta gero pianoan jarri ginen, eta ja kantuai forma jarri jauna. Eta zer nolako kantu atera da? Guk entzungo dugu esan digute ekainean edo, baino... Bai, da pixkat, musikiak zemoten dozkun musikarixei, baina musikarixak ez dian pertsonei babe bai. Bueno, musikak zen baten dozkun, zuk tromboia jotzen duzu, gainera kantuan egiten duzu, musikak zen bate utzu zuri? Nire moten dozta postasuna gehixen. Ze nire azteko isa egun guztietan musika eskolan nago. Eta oso pozik juten naiz dantzara, kantura, tromboira, danera. Artista orduan, artista handia. Bai. Tira, mila esker eta ikusiko dugu, nola egiten duzuen lan, nik zalantzarik ez daukat, bikain egiten duzuela. Eskerrik asko.